horri hartu du, astindu du. Badoaz. Halako batean hasi da beraz. Bigarren txanda, erreferentzia, lehen txandan Hondarribiak markatu du, 19:43 da denbora, eta badoa, ze gertatzen den orain. Baliozkoa da irtera. Hor da hori estropadaren buruan. San Pedro, Kaiku eta Castro segundu batera. Hementxe Kaiku. Aldaketatxo batzuk egin ditu Jose Luis Kortak. Azerre zen gaur. Berriz ere kupoak direla eta ez direla, araudia dela eta ez dela. Eta bere horretan jarraitzen du, egoskortuta. Baina bera badaki araudia zein den, klubean bazekiten, eta kluben esku dago arauak aldatzea, eta erabakiak hartzea liga hobetzeko. Arauak bai, baliza kontuak ere bai, badira neguari begira lan batzuk klubetako agintarien eskutan. Eta hementxe ditugu Oriotarrak, zerrenda ofizialean, Josean Aizperro kanpoan zela esan digute, baina hortxe da barruan, eta ikusten ez duguna Urbieta da, Ibon, hori azken orduko aldaketa Oriotarren artean. Kaiku eta hori estropadaren buruan, Castro segundo batera, San Pedro 2 segundora une honetan. Hemen dira Oriotarrak, Unai Etxeberria eta Josu Indo hankeko lanetan. Aitor Carrillo patroia. Eta atzokoari buelta ematea da orain erronka Oriotarrentza. 3 puntuko altxorra dute oraindik. Orio 81 puntu, Urdaibaik 88. Hemen dira Castrokoak. Kantabriako txapelketa irabazi dute aste honetan. Hor da gaur Bikuña patroilanetan kokatu du Joseba Fernandez prestatzaileak. Atzokoarekin posposik ez, eta badakite ligan oraine banderaren bat irabaztea dela erronka eta zailkapenean pausuren bat aurrera egitea. Castro 62 puntu ditu, Pedreña 64, Astillero 65, Kantabrian arteko lehia horretan burua hartzea erronka garbi bada Castroko entzat, eta aldela laugarren tokian den tiran harrapatzea ere bai. Ikusiko dugu, Kaiku aurretik, Oriorekin hortxe leian, Castro ere bai, San Pedro 2 segundora, parean dira lautraineruak, eta Gabi Larrinagak San Pedroko prestatzaileak ez du ez aldaketa ipagarririk, badu hor bere kuadrilla, hoiesekin demoraldia handia egiten ari dira, eta alde neurrian indarrak dituzten bitartean hortxe mantentzen ari da bere tripulazioa. Eta lehian ditugu denak, Kaikuk segundutxo bat hori, San Pedro eta Castro ere hortxe dira, eta ikusiko dugu Ziaboga garaian zer gertatzen den, eta gerokoak maniobra irteerak, amaierak agian hobeto finkatuko digu hau. Momentuz badirudi olimpiarerako lehia bat ikusten ari garela, Baserri. Bai, laguntziak botikan begiratu eta pare-parea, momentu batian bazirudien horre Castron popa ikuste zela atzetik, orain tarteka San Pedrona horre laugarren kale horretatik, baino lau taldeak ere segundo bat bintartean ez, eta olakutan garrantzitsua eta beharrezko hori izaten da, Ziaboga ona ematea, eta horre irtera polik bat egin ezkio, horre beste segundo pare bateko aldea ateratzeko, baino ikusten die lau lehiakide hauek estu ari direla, bakotxa bere lanean, eta oso ia denbora berdinean ez. Hurbiltzen ari dira, baditzen bila, Kaiku eta Orio, Castro ere ongi, segundo batean hor lautraineruak, oso orekatua duan orgeiagoka. Eta hortxe, balizak hasi dute jadanik maniobra, bere ala patroien oiuak, urkori egin dio, Carrilloko oiu, hementxe dira ontziak. Ea ba, Kaiku, Orio, pare-parean denak pare-parean, 4:42, denbora Orio eta Kaikurentzat, segundo bat gehiago Castro eta San Pedrorentzat, 4:42, Hondarribirena 4:45 izan da lehenengo txandan,
Eta lasai ikusentzule. Hemen irterako bigarren baliza momentuz bere tokian dago. Ez da mugitu. Albiste ona da hori, orain ontziak onuntzan atozerako, Baserri. Bai, garrantzitsua bigarren ziebogorreta, baina neko lan egin behar izan dute, baina ondo kokatu dute eta alde horretatik lasaitasun ematen du, ibilbidea denantzako baldintza berdinetan dagolako, oain ikusten du hor errepikapena, eta abantaila txiki bada eta pixka bat jundie kalean arabera, lehenengo kaletik Kaiku, Orio, Castro eta San Pedro, baina ikusten da, momentu honetan ere segundo bat bikin GPS-ak hori da ematen diguna orain. Orio aurretik segundo batera Kaiku eta Castro, irurak berazia parean, San Pedro bi segundora. Hemen duzue konparaketa eginda, bitxanden arteko datu zorta, lehen ziabogako datuak dira. Hau hasi besterik ez da egin nolabait ezateko, baina oso polita doa bigarren txandau. Aurrera, Valentín. Antonio Diego, Castro Cordescari daukagu ondoan. Antonio, esto va muy parejo. Sí, de luego, sí, hemos maniobrado los 4 barcos a la par. Yo creo que va a ser una regata muy emocionante. Ese comienzo, esa espera de 20-25 minutos, esto yo no sé qué incidencia puede tener luego a la hora de remar. Hombre, desde luego, trastoca un poco los planes, ¿no? Salen los chavales con los nervios y eso siempre suele trastocar un poquitín, y yo espero que no nos pase factura luego al final de la regata. ¿Estáis donde tenéis que estar o esperabais estar más arriba? Hombre, de momento estamos donde estamos, ¿no? Pero esperamos empezar a remontar y llegar más arriba, que podamos. Y ahora viene el mes de agosto y la primera semana de septiembre, que es quizá donde tenéis vuestros objetivos, ¿no? Sí, de luego, sí, ¿no? Esperamos ahora el Campeonato de España y luego ya septiembre, lo más importante que hay. Pues nada, seguid trabajando y suerte. Vale, gracias. Argi dute bai Castrokoek ligan zeregin garrantzitsuenak ezinezkoak direla, ja egungo txapeldulentzat orain bandera batzuk irabazte izan daiteke erronka ahal izan ezkero, eta zailkapenean bizpahiru postu aurrera egitea, Kantabriarren artean lehenak izatea, hoiek bai hurbileko helburuak dira. Hortik gora gauzaia ezinezkoa dira, Baserri, ezinezkoak. Oso urruti dira. Bai, zailkapena jartzen dio estropadak aurra doan neurrira bakotxa berari bere lekuan, eta Castro, ez da iazko Castro emaitzari begira, eta neko lan izango dituzte, eta ja jonberko da helburu zehatz eta pixka bat arpegila txukuntzeko asmo horretan, eta oraingoz estropada txukuntzen ari direnak bigarren kale horretatik Orioko taldea da, Orio buruan, San Pedro errekuperatuta, lehen luzean baino beto orain segundo batera, Castro bi segundora, Kaiku irura, eta bagoaz Mirotza ontzira. Segui Bukaera, por favor, tiro limpio, por Peña, vamos Redondo, Carrillo bere mutilak animatuz, Unai Etxeberria eta Josu Indo arteko lanetan, da Orion ere erreleboa, ordila gazteak. Eta ondo lan egin ez, 36 paladan hor mantzitzen diote, eta eusten ari dena da laugarren kaletikan San Pedro, hor ikusi da lehenengo ziabogorretan lau talde honetako denbori txarrena, segundo bat bakarra, baino eusten ari dela, hori segundo bat mantentzen du hori horre, baino San Pedro ez du amurre ematen, eta horre parekotasun horretan ia estropa derdia egiten ari dira, Bare itxasoa, haizeak ez du inolako mugimendurik zorrerazten estropada ere muan. Hor dira Orio, San Pedro eta Castro segundo batean, Kaiku ontzi bateko atzerapena darama, eta balizetara hurbiltzen ari dira bigarren ziaboga egiteko. Hondarribik 9 eta 54 denbora markatu du lehen hor datoz. Hemen da Orio estropadaren buruan. Abantaila txikitsua da, baina bada. Tosta pare bat, hiru ere bai. Hortxe dira Oriotarrak. Hondarribiaren denbora hobetuz 9 eta 28. Hondarribi baino 6 segundo azkarrago. San Pedro bigarren, Castro hirugarren. Maniobra irteeran, epaile